Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko Gazteratu saioa Barañainera hurbildu da. Herria hobeki ezagutzeko bi neskekin elkartu gara. Amaia eta Helene. Eta saioa bukatzeko Ane Barkosek Erika Rodríguez elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan Gazteratu saioan Barañainera hurbildu gara, bertan Amaia Nazabal eta Helene Etxeberriarekin elkartu gara, bertako gazteak, 17 urte biak ere, eta, arratsaldeon. Kaixo. Lehenik eta behin, Amaiarekin hasiko gara. Konta eguz, Amaia, non dago Barañain? Barañain Iruña ondoko herri bat da, hiri bat edo herri bat, segun nola ikusten duzun, 20.000 pertsona bizi diren herri handi bat da. Amaia, zeintzu dira zure zaletasunak? Nire zaletasunak, egia esan, musika gustoko dut. Gitarra jotzen nuen, ja utzi nuen, baina oraindik musika gustoko dut eta ere kirola asko gustatzen zait eta batzuetan praktikatzen dut. Hemen kirolan lagunak taldea duzue, bertan zerbait egiten duzu? Nik lehen lagunaken kirola praktikatzen nuen, baina pasaden urtean utzi nuen, futbola egiten nuen, baina aurten utzi dut. Eta hiria eta mendiaren artean, zer duzu nahiago? Nik nahiago dut mendia. Azkenean, herriak mendi ondoan daude gehienetan eta mendia gustoko dut. Eta azkenean, mendi tontorrera igotzen zarenean, ez gustu hori gustatzen zait. Eta hiria ongi dago, baina azkenean kotxe gehiegi daude, azkenean mendia edo mendi ingurua lasaiagoa da. Barañain ongi dago kokatuta, mendira joan ahal izateko? Bai, Barañain Iruña ondoan dago, beraz hiria ondoan daukagu eta gainera mendiak ere oso hurbil ditugu. Gazteratu saioan, Nafarroako eremu desberdinetako gaztei egiten dugu elkarrizketa, pixkat eremu ezberdinetako gazteek dituzten kezkak eta ohiturak aztertzeko, gaurkoan erran bezala Barañainera etorri gara, eta orain galdera pare bat egingo dizkizut, kontzientziazio, desberdin kontzientziazioaren inguruan, lehenik eta behin inguru giroa eta aldaketa klimatikoaren inguruko kontzientziazio galdera pare bat izango dira. Amaia, zer erango zenuke Barañaingo gazteek inguru giroa eta aldaketa klimatikoaren inguruan badutela ardura? Ardura gutxi dago, baina egia da gero eta ardura gehiago dagoela gure artean. Azkenean, gure etorkizunea hobetzeko edo zerbait egin beharko genuke. Eta azkenean, pixkanaka, gai hori ateratzen da gure artean, eta baina bai. Eta, galdera pixkat Barañaingo gazten inguruan egin dizut, ardura falta hori bertako gazteena den bakarrik, baina uste duzu gizartearena orokorrean dela ere? Gizartearena da, gizarte osoarena, denak azkenean leku berdinean bizi garelako eta azkenean etorkizun batean denok bizi behar garelako. Egia da, gazteoi etorkizunan zer gertatuko den gehiago eragingo digula. Amaia, badugu nolabaiteko mugimendurik, aldaketa klimatikoa eta inguru giroaren aldeko mugimendurik bertan, Barañainen? Egia esan, Barañainen ez dagoela mugimendurik, baina Iruñan egon dela greba bat baino gehiago, aldaketa klimatikoari aurre egiteko. Eta egunerokotasunean, lagun kuadrilan, lagunen artean, ateratzen dira gai hauek? Gutxitan ateratzen da gai hau, baina egia da gero eta gehiagotan aldaketa klimatikoari buruz hitz egiten dela. Gainera, neguak orain ikusten dugunez, gero eta beroagoak dira, ez du ia elurrik egiten, eta igual ez lagunen artean, baina bai familiakoekin hori errepikatzen dela. Gure gurasoa gazteak zirenean elur gehiago egiten zuela esaten dute, eta gaur egun elurra Iruñan urtean 2 aldiz ikusten dugu.
Eta zuri, zehazki, zer erango zeniak gai honen inguruan kezkatzen zaituela? Niri kezkatzen didana da, etorkizun batean aldaketa ez izatea hain handia edo hain pisutsua ez gure etorkizunerako, eta espero dut aldaketa klimatikoa gero eta ez izatea gero eta handiagoa, hemen gelditzea eta jazta. Arazo gehiago ez egotea. Espero dugu horrela izatea. Gaia pixkat aldatzen, genero berdintasunaren inguruan. Ze ikuspegi duzue gazteok, bertako gazteok, emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Hemen gazteok gehien bat bai gaudela berdintasunaren alde, gizon eta emakumezkoen alde, berdintasunaren alde. Gehienak feministak gara eta badaude talde feministak. Eta bai, beti dago norbait ez dagoela honen alde, baina hemen Barañainen gehienak feministak dira eta emakume eta gizonen aldeko berdintasunaren alde daude. Gai honen inguruan, zein da gazten arteko eztabaida? Horrelako kasuak gertatzen badira, ez? Bortxaketa bat gertatzen bada edo, asko hitz egiten da eta hau gero eta gai garrantzitsuagoa da, eta asko hitz egiten da bai klaseetan, bai kuadrilen artean, eta gehienak gure inguruan honen alde daude, berdintasunaren alde, eta azkenean Eta hizkuntzari dagokionez, normalean ze hizkuntzetan solasten zarete? Hemen Barañainen oso gutxi hitz egiten da euskaraz, gehien bat erdaraz hitz egiten da, bai familiakoekin, bai lagunekin. Nire kasuan, nire familiarekin euskaraz hitz egiten du, nire aitarekin, baina lagunen artean eta klasean gehien bat erdaraz. Egia da, D-ereduko institutu batera noala, baina ikasleen artean erdaraz hitz egiten dugu. Eta euskara herrian hitz egiten dut eta nire gurasoekin, baina hemengo jendearekin erdaraz beti. Zein da zure herria, jakitatik? Nire herria Etxarri Aranatz da, eta bertan familiakoekin, bai kuadrilekoekin eta herriko guztiekin euskaraz hitz egiten dut. Eta imaginatu lagun kuadrilan, denek euskaraz hitz egiten duzuela, baina pertsona bat erderaz egiten duena etortzen dela. Ze hizkuntzetan hitz egiten duzue? Hemen, Barañainen erderaz hitz egingo genuke, baina herrian euskaraz hitz egingo genuke, baina pertsona horrek kexatzen bada, ez duela ezer ulertzen ezer, bai erderaz hitz egingo genukeela. Orain berriro ere gaia azaldatuko dugu, nola ematen duzuen aisialdia ikusteko, Barañainen. Barañaingo gazteak orokorrean nola ematen duzu denbora librea? Hemen Barañainen, adibidez, hemen lakuan denbora asko pasatzen dugu, denbora libre asko, hemen parke bat dugulako, zuhaitz asko daude, baloiek hartzen baduzu, baloierakin egoten zara, gero ere lagunaken, hor futboliko pista daukagu, tenisko pista ere, padelko pista, igerilekoak ditugu, beraz hor denbora libre asko, denbora librea pasatzeko gauza asko ditugu. Eta elkartzeko ze ohitura izaten duzue? Gu 17 urte dugunez, oraindik ez gara asko ateratzen, baina gehien bat hemen lakuan geratzen gara, eta hemen hitz egiten egoten gara, edo jolasten, eta hemen denbora asko pasatzen dugu. 17 urterekin, lehenengo bestak ere bai, lehenengo parranda gota izango dituzue. Ze ohitura izaten duzue ateratzeko egun horietan? Egia esan hemen Barañainen gutxiten ateratzen garela, batzuetan tirolina izeneko parke batera goaz eta hor egoten gara, baina benetan ateratzen bagara Iruñera goaz, bertan Iruñeko kaletan ateratzen gara eta ere diskoteka asko daudenez diskoteketara joaten gara, baina hemen Barañainen berezik ez gara ateratzen. Amaia, orokorrean zein errango zenuke dela gazte batek duen kezka nagusia momentu hauetan? Gure adineko gazteek ikasketak da kezka nagusiena eta etorkizunean zer egingo dugun, zer ikasiko dugun edo zer egingo dugun gure bizitzarekin da kezkarik nagusiena. Nire kasuan hori ikasketak dira, nota ona ateratzea eta nahi dudana ikasteko
alizatea, ez? Nahi dudan ikasteko eta gero nahi dudan lana ere egiteko. Bukatzeko ja, azkeneko galderak, Barainain ikusten dugu, herri populazio handiko herri bat da, nahiko handia. Zein izango litzateke zure ustez bertako lekurik politena? Niretzat, Barainengo lekurik politena lakua da, hemen gauden lekua da, eta hemen zuhaitz asko daude, belarra dago, parkea dago, laku bat ere badago, eta hemen azkenean denbora asko pasa dut nire lagunekin eta familiekoekin, eta oso leku lasaia da, oso polita ere bada, eta azkenean niretzat hau nire leku favoritena da, gustokoena. Eta oraingoan, Elene Etxeberriarekin elkartzen gara, bera erran bezala 17 urteko gaztea, baita ere Barainaingoa. No zaitugu, Elene? Ni Elene naiz, Barainaingo gazte bat, 17 urte ditut, eta hemengo institutoan alaitzen ikasten dut batxilergoko lehenengo mailan. Eta etorkizunera begira, argi duzu zer egin nahi duzun? Orain zientziak egiten ari naiz batxilergoan, eta nik uste dut unibertsitatari begira fisioterapiako eta INEF-eko gradu bikoitza egingo dudala. Zeintzuk dira zure zaletasunak, Elene? Niri bereziki, kirola asko gustatzen zait, eta daukadan denbora guztian kirola egiten dut. Lehen musika egiten nuen, baina hau utzi eta orain bakarrik kirola egiten dut. Eta kirolan zer praktikatzen duzu? Atletismo eta soinketa erritmikoa egiten ditut. Atletismoan zer disiplinak? Abiadura eta esiak. Ederki. Eta hiria eta mendiaren artean zer nahiago? Bi iritzi ditut honentzako, ze hirian gauza batzuk ditugu mendian ez ditugunak eta alderantziz ere, baina bata aukeratu beharko banu, mendia aukeratuko nuke, ze azkenean leku lasaiagoa da, naturarekin konektatzen duzu eta denbora daukazu zuretzako pentsatzeko, bakarrik egoteko, eta bar. Eta mendia edo hondartza? Hondartza. Eta Barainainek emate dizu aukera zure zaletasunak praktikatzeko eta edo egiteko? Bai, ze azkenean nire zaletasunak kirolak dira, eta hemen udaletxeak zein lagunak kirol elkarteak eskaintzen dizkigu hainbat kirol, eta orduan nahi duzun kirola egin dezakezu hemen, Barainainen. Elene, zer nolakoa da Barainaingo populazioa? Hemen Barainainen 20.000 biztanle bizi gara gutxi gora bera, horietako 3.018 urte baino gutxiagokoak dira, hau da, gazteak konsideratzen direnak, eta hori. Eta kaleko bizi handia duen herri bat da? Astean zehar normalean ez, naiz eta orain uda datorrela nabaritzen da jendea gehiago ateratzen dela eta umeak parkera etortzen direla eta bar, baina noizean behin, agian asteburuetan, jendea udaletxe plazan egoten da, tabernan zerbait hartzen, kuadriekin eta bar. Horren gaiaz pixkat aldatuko dugu, ikasketa eta lan egoera Barainainen. Herriko haurrek eta gazteek non egiten dituzte beren ikasketak? Hemen ikasteko Barainainen 4 leku ezberdin ditugu, 4 ikastola ditugu Alaitz, Ulza, Sats ikastola eta gero Santa Luisa de Marillak, eta euskaraz egiteko ikastetxe bakarra Alaitz da. Eta gero batxilergoa egiteko aukera ere bertan izaten duzue, imaginatzen dut? Bai, hemen Alaitzen eta IES institutoan batxiler egiteko aukera daukagu. Eta formakuntza profesionala da, goi mailako ikasketak? Ez, horiek egiteko Iruñerrira joan behar zara. Eta lan eskaintzari dagokionez, ze aukera daude bertan? Uste dut orokorrean lan eskaintzak gutxitu egin dela azken aldi honetan, baina ez bakarrik gazteentzako, baizik eta orokorrean. Eta gazteek normalean nahiko zaila izaten dute lan bat eskuratu ahal izatea, normalean lan bat eskaintzen dizutenek esperientzia duen norbait bilatzen dutelako.
Eta gaztea izaten bazara, esperientziarik gabe zaila, ez? Bai. Eta hemen Barainainen zelan mota egiteko aukera izaten da? Uste dut zerbait eskaintzen badizutela, ostalaritzan postu bat izango zela, baina zer gehiago. Bueno, agian klaseak haur txikiei ematea eta horrela. Orain gazte mugimenduen blokera pasatuko gara. Lehenik eta behin, herrian gazteak elkartzen zarete? Bai, normalean elkartu egiten gara, bereziki kuadrillarekin, lagunekin egoteko eta bar. Zein izaten da gelditzeko arrazoia? Kuadrillaz gain, ze bertzak arrazoi izaten dira? Batzuetan ere gazteak elkartzen gara festa egiteko, edo agian kirol egoeraren bat baldin badago ere elkartu egiten gara. Eta errango zenuke Barainengo gazteriaren artean badagoela elkartasunik? Bai, azkenean hau auzo txikia da, denak denekin ezagutzen gara eta elkartasuna dagoela pentsatzen dut. Orduan kontu zibili Barainengo batekin sartu baino lehenagotik, ez? Bai. Eta gazte mugimendu berezirik badago? Nik dakidanez ez. Arlo sozialeko elkarterik edo gaztetxerik? Badago gaztetxe bat Barainainen, hemen lakuaren ondoan. Eta batzuetan gauza ezberdinak antolatzen dira, baina gu pertsonalki ez gara askotan joaten. Kirol eta kultura arloan ez aukera ditugu? Lehen esan dudan bezala, Laguna Kirol elkartea dugu non kirola egiteko aukera asko dauden, eta gero ere udaletxeak kirol ezberdinak egiteko aukerak ematen ditu. Eta ere badaukagu musika eskola, non musika instrumentu ezberdin jo dezakezun. Eta dantza talderik baduzu hemen? Badago euskal dantza talde bat eta ere hip-hop dantza talde bat. Helene, nola ematen dira gazten arteko harremanak Barainainen? Nola sortzen dira? Normalean, kuadrillak eta horrela, institutoan sortzen dira, ze azkenean beraiekin ikasten duzu eta beraiekin egunero 7 ordu ematen dituzu, orduan sortzen den adiskidetasuna eta laguntasuna handia da eta bereziki beraiekin egoten eta gelditzen zara. Eta geografikoki, bertze zer eremuko gazteekin elkartzen zarete bertakoak? Normalean, Barainengoekin, agian ere Iruñerriko jendearekin batzuetan, eta ere gukalaitzen badaukagu eszenikoko batxilergoa eta hau egitera etortzen dira Nafarroa osoko ikasleak, orduan ere adibidez Altsasuko lagunak ditugu eta bar. Eta zure ustez, herriko txoko edo tokirik politena zein da? Niretzako lakua da Barainengo txokorik politena, ze azkenean hemen behar dugun guztia daukagu, lekua, lasaitasuna, belarra, bankuak lagunekin edo familiarekin egoteko, leku bat paseatzeko, eta bar. Herriko urteko egunik seinalatuenak, edo egun seinalatuak? Bai, maiatzaren 28an Barainengo eguna ospatzen da eta hainbat jarduera egiten dira herriko jendea elkartzeko eta festa egiteko. Eta gero ere, adibidez aurten, ekainaren 22tik 26ra Barainengo festak dira, non festak ospatzen diren eta jarduera ezberdinak egiten ditugun. Eta zer errango zenioke kanpoko pertsona bateri, Barainain hobekiago ezagutu edo ulertzeko ze espeziala den? Uste dut Barainain oso herri familiarra dela eta azkenean denak denekin ezagutzen garela. Parkera etortzen bazara jendea ezagutuko duzu eta bereekin erlazionatuko zara. Laguna Kirol elkartera jaisten bazara ere han jende ezberdina ezagutuko duzu, institutoan, kalean, azkenean oso harreman estua gutxi gora bera daukagu Barainaingoek eta hori da uste dut herri honek daukan politena. Eta bertze herri batetik heldu den gazte bateri plan bat proposatu beharko zenioke, egun bateko plana, zer pentsatuko zenuke, zer egitea?
Adibidez, goizean, hemen inguruko mendi batera igoko ginateke, adibidez Ezkabara, hemen bertan daukagula, ze Barainain azkenean mendiz inguratuta dago. Gero hemen Barainainen Sibemol tabernan 11-etakoa hartuko genuke, lakua ikustea ere beharrezkoa dela uste dut, eta hemen pasako genuke eguna, eta gero gauean zerbait afaltzera edo kuadrillarekin taberna batera zerbait hartzera joatea. Eta noski biei ere, elkarrizketa hau egiteko tarte bat emateagatik, mila esker haunitz eta bertze bat arte. Agur, mila esker! Erika, kaixo zer moduz? Ondo. Zu Aesan elkarteko kide zarenez, gustatuko litzaidake hasteko pixka bat azaltzea zer den elkarte hau, nola sortu zen? Bale, hau elkarti da UPV, EHUko ikasliek, igual kanpotarrak eta garenak. Honen intentzioa azkenien da, bi intentzioa da, bata da, igual antiarrazakeriz zer ikusi zereko zen arloataz eta ezitu beste pertsonari. Azkenien igual pertsona asko kestakize gauza asko oneri buruz, en plan bakarrik dakize gauza tipikoak, eta igual aurretik plantiegu ez da bizen gauzak azaltzen guzunetan. Eta gero beste aldetik bebai eitzen gu sare bat zurizek ez diren pertsonantzat zaintzi hori albidetzen da bienak. Eta, egiz esan da gure helburu orokorra izen da protokolo bat eraso arrazistentzako unibertsitatien. Eta, gu hasi ginen urri zen 2021-ean, eta egiz esan da hazikera batetik ez ginen izen onartuek Eusko Jaurlaritzan, baina, azkenien onartuzkue. Eta nola definituko zenuke pixka bat zuen lana elkarte moduan, zertan datza zuen lana? Lehen esanten moduen gure elkartien asmoa antiarrazismoan inguruko arloak eta erakustie izen da gure lanbide azkenien contenido educativo, en plan, en plan sare sozialetarako ezitzen da biezen arloak eta eitzen guz, eta azkenien eta, honetan bebai eitzen guz rekomendazioak en plan igual liburu buruz, eta ramadanari buruz, que justo ongo higien praktiketan da biez, eta olako gauzak. Eta egizea, ondala bihazte gure lehenengo sentsibilizazioan genuen indautzun, en plan, batxillerreko ikaslien txat, eta bebai gauz kolaboretan Médicos del Mundo eta Kanal Elkartiekaz. Eta, zuk esan duzu moduan, elkartea duela ez asko, sortu zenez. Nolakoa izan zen eratze prozesu hori, oztopo asko aurkitu zen dituzten? Zikeran 5 pertsona izeten ginen, eta azkenien ez genuen eukin reperkutzio asko, eta igual reunioak eta hitzerako orduen igual bertizen juntetan ginen, eta azkenien evoluzioa egon zan, ez ziren egon hainbeste baliabide. Pizkanaka jente gehiago topegu, eta ontsi bertan kasi 20 pertsona gara, eta azkenien bebai eukigu sorti Médicos del Mundo elkartiegaz kolaboretako. Alan da bebai honino bakigu asko faltiakula, ze azkenien elkarte berri zera, eta hori, zelan da, azkenien bakarrik UPU bien gauz. Gure intentzioa, adibidez, beste unibertsitate batzutara edatzeko, eta bai da.
Eta ze momentuan hartu zenuten eta esan zenuten, bale, orain beharra ikusten dugu horrelako elkarte bat sortzeko. Azkenean guk ikusi genuen UPV-en ez dauela olako formaturik, bai badauz beste asko, baina beti pentsi izango antiarrazismoan, antiarrazismoa apoietako gauzak eta ez dauzela apenas. Eta orduen, azkenean UPV-ek olako utzu honi eukin da, guk pentsa genuen gainera gu, en plan, amengoak, batzuk igual bai jaio gara hemen, baina beste batzuk ez, baina en plan, arrazializatute egon dabe bai, pentsa genuen, en plan, uste dute momentu edala olako sortzeko. Eta ikusi nuen, erronka globalen aurrean gazteak martxan izeneko deialdi horretan, lehenengo saria, irabazi zenutera ez, konta eguzu pixka nolakoa izan zen zuek aurkeztutako proiektua ez, lehenengo saria horretzeko. Bai. Antesala bat, proposatu genuen, en plan, zelan da, mobilitateko programa baterik, en plan, alo Erasmus eta olako gauzak aldiren izen moduen, solo que en plan Afriken. Ta, konkretu hau, Dakar Txeki Anta Diop unibertsitatien, ta, simaz, Medicos del Mundo eta CNAE eta Odomeko kolaborazioaz konte genuen. Ta, azkenien gure proiektua izen zen, mesa redonda bat, en plan, hor irakasliek eta beste Dakar eta UPV-ko representantiek on ginenak, eta zimaz, bi herrialdien arteko uninoan arteko konbertsazioa eta genuen. Eta zer suposatu zuentzat elkarte gazte moduan horrelako lehenengo sari bat lortzea? Lehenik eta behin zoriontasune, basikamente. Eta alandabe, izen zan, azkenien, gure asoziazioan txako bai oso importanti izen zan, emazke la financiación, azkenien gure, olako sarizek eta irabaztie bazkinen reperkutzioa motentxo asoziazioari, eta ez bakarrik asoziazioari, sino antiarrazak edizegi bai, eta igual beste pertsona batzun eltzerakoan, igual antiarrazismoari buruzko arlo gehiago eta jakitzeko oportunitatea, aukeri emotie. Eta orain honetan zertan ari zarete? Ontxe bertan lortugu, igual beste, gure elkartien barruen lan eitzeko beste grupo batzutan separeti eta hainbat proiektu gabiz itzen, eta honino gabiz en plan UPV-ek asoziazio moduen onartzeko prozesuen. Eta gabiz bebai kolaboretan esenciales eta ILP regularización ja en plan olako kampainakaz bebai eta sinadurak hartzen gabiz bebai. Eta bebai gabiz en plan infomesa batzuk plantietan beste, UPV-ko kampus desberdinetan. Eta lehen esango moduen ondala gitxi Medicos del Mundo gaz kolabore genuen. Eta, en plan, Afrikan murgiltzen liburu eitzen, eta azkenien bebai, en plan, Afrika eta UPV-en arteko loturi eta lortzeko. Beraz, lan asko daukazute orain ez. Eta, ja, pixka bat amaitzeko, galetu nahi nizun etorkizunera begira, zer gustatuko litzaizueke lortzea? Lehen esante moduen, azkenien gure helburu principala protokolo bat eitzi da, zimaz, eraso arrazisten kontra UPV-en,
bueno, en plan, etorkizunera ikusten bagun, guztingo jakun, zelan da, espandi dutie. Igual, adibidez, UPV-en gauz, Leioako kampusen, igual Gasteizeko kampusen edo Donostiko kampusen, eta igual, Deustuko unibertsitatien, Digipenen edo Mondragoiko unibertsitatien sartzi, guzteko jakun. Maitzeko ez dakit zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken edo... A ber, azkenien beti esaten dena da, egin zera ez dugu arazoko jatorri zegaz bukatuko, zer azkenien oso prozesu gatza da, baina, gitzinez, laboro nahitzen gu, nire, gure ustez, en plan, igual, gentieri igual pentsetan albidetzen, en plan, igual lehendik ez da zen pentse gauza tara, eta hori, intentzio honak direla, eta hori, zagit. Vale, mi esker Erika, gurekin hitz egiteagatik eta elkartea ezagutzera emateagatik. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.